Egunon guztioi eta eskerrik asko gaur hemen egoteagatik. Gaur apirilaren 25ean, larunbatien, Durangaldeko ezpata dantzari eguna ospatuko dugu Amorebieta Etxanon. Eta hori, gure herriarentzat oso hunkigarria eta berezia da. Pozik gaude ekitaldi hau lehenengo aldiz gure herrian ospatzeak aukera paregabea emongo deuskulako dantza eta euskal kultura plazara ekartzeko. Ezpata dantzari eguna ez da bakarrik erakustaldia. Gure sustraiak, gure tradizioak eta gure nortasuna ospatzeko une bat be bada. Amorebieta Etxanok lehenengo aldiz hartuko dau ekitaldi hau, eta gure herriko plaza dantzaz eta giro ederraz beteko da. Gure kultura adierazteko eta elkarrekin gozatzeko. Gaur, elkarrekin gure herrian bizi diren tradizioak, balioak eta nortasuna ospatuko dugu. Dantzak gure herrian beti izen dau lekue. Gure kulturaren parte garrantzitsua da eta apirilaren 25ean gure tradizioak bizirik mantentzea, belaunaldi berriei transmititzea eta plazan disfrutatzeko aukera ematea izango da geure helburua. Guztien parte hartzea ezinbestekoa izango da eta horregaitik plazara hurbiltzera gonbidatzen zaituztegu. Dantza saioaz gozatzera eta gure kultura plazara ekartzera. Gerediaga elkartetik, ezpata dantzari egunaren balioa nabarmendu nahi genuke gaurko agerraldi honetan. Izan ere, urteroko jaialdian dantzarekin gozatzeko eta ospatzeko elkartzen gara, baina baita kultur ondarearen transmisioa lantzeko ere. Gure eskualdeko tradiziozko dantza erakustea eta sustatzea dira antolatzaileon helburuak. Historiatik orain aldira datorren soka hau eten ez dadin. Gainera, gaur egungo joerak eta egoera sozialak kontuan hartuta, jaialdia bera eguneratzen dihardugu azken urteotan. Horri esker, batzen gaituen soka anitzagoa eta zabalagoa da. Ereduari zein lurraldeari dagokionez. Lehenago, Merinaldeari lotutako ekimena zena, gaur egun eskualde mailakoa bihurtu da. Izan ere, lehen, Merinaldeko ezpata dantzari taldeen erakustaldia izan ohi zen. Baina, oraingo helburua ez da erakustaldia egitea soilik. Sustapen lan aktiboa egitea ere bada. Dantza taldeek indar horren bultzada behar dute. Lehengo indarra berreskuratu dezaten. Eskualdeko taldeekin etengabeko harremana mantentzen dugu, batzorde iraunkor baten bidez. Eta elkar laguntzea gainera, ahalik eta talderik gehienak plazara ateratzeko lan egiten dugu. Bakoitzak bere herritik dakarren eredua errespetatuta. Amorebieta Etxanoko dantza taldeak batu zitzaigun 2023an, eta pozgarria da aurten bertan egitea Durangaldeko ezpata dantzari eguna. Eskerrak eman nahi dizkiogu dantza taldeari eta udalari hartutako konpromisoagatik. Globaltasuna espazioa irabazten ari den gizarte honetan jarrai dezagun elkarren eskutik lanean, tokiko kultura eta nortasuna plazaren erdira ekartzeko. Egitarauari dagokionez, larunbat honetan izango da ezpata dantzari eguna, apirilaren 25ean. Arratsaldeko 5:00 hasita, txistulariak eta dantzariak kalejiran abiatuko dira Zelaieta parketik, Cecilia Gaiartzagoitia kalea zeharkatuz herriko plazaraino. Herritarrek txilinak entzuteko aukera izango dute, eta kaleak dantzarien eta banderen kolorez beteko dira, ikusgarria izango da, benetan. Plazara heldu eta zeiretan dantzari dantzako 9 piezak dantzatuko dituzte. Agintariena, sortzinangoa, ezpata joko txikia, banangoa, binangoa, ezpata joko nagusia, launangoa, makildantza eta txotxongiloa. Amaieran, sokadantza edo erregelak egingo dute. Plazan, 10 dantza talde arituko dira. Amorebieta Etxanotik, Udabarri dantza taldea, Berriztik, Iremil eta San Lorenzo dantza taldeak, Durangotik, Kriskitin eta Txoritxu Alai dantza taldeak, Jurretako dantzariak dantza taldeak, Garaiko dantza taldea, Maiabiko Gazte Alai dantza taldea, Mainariko Andramari dantza taldeak eta Otxandioko Urduri dantza taldea. Eta txistulariak ere parte hartuko dute, noski, kaleik-kalek txistulariak Otxandiokoak, Jaizal elkarteak ere, eta Amorebieta Etxanoko udazken txistulari taldea. 8:30
Kitu taldearekin batera, zelaietatik abiatu dantza poteoan ibiliko gara herrian barrena. Nahi duenak dantzaritzeko aukera izango du, bizipoza partekatuz. Osake, herritarrak gonbidatzen ditugu parte hartzera. Eta orain, Unai Esturori emango diot hitza, Iurretako dantzariak dantza taldeko kidea da, eskualdeko txistulari eta dantza taldeok osatzen dugun batzordean parte hartzen du. Eta jarraian, Igone Irigorazek hartuko du hitza, gaurko protagonistak. Hau ere, txistulari eta dantza taldeen batzordeko kidea eta Amorebieta Etxanoko Udabarri dantza taldearen ordezkaria. Hasi ginean, hasi ziran, 1997an, antolatu zen lehenengoz merindadeko dantzari eguna, orduan Durangaldeko dantzataldiez osatuta, eta osatu zen Ilurretan. Lehenengo ezpata dantzari egune egin zen Ilurretako herrizen. Gerediagaren babespien eta antolakuntzan, orduko dantzataldietan ibili ziren dantzarizek antolatu ebien Ilurretan. Gerora, urtez urte dinamika izan zen, erabaki, urte berdinean erabaki urren urtean nun egin, eta Gerediagaren babesarekin eta tokian tokiko udalaren babesarekin, saiatu ginean, edo saiatu ziren, aurrera egiten eta egunero, urtero leku desberdinetan antolatzen. 2000 urtean gutxi gora bera, hasi ginen dantzariok guk, taldietako dantzariok antolatzen. Beti pixkat Gerediagan babesarekin, baina guk hartuta zuzendaritza, ez? Urte batzutan holan egin gendun, baina konturatu ginen urtean poderioz injerra galtzen joan zen, ez? Partizipazio aldetik, kopuru aldetik, eta eguna berabe tristetzen joan zen, eta, holan heldu ginen, pandemia famosu horretaraino, ez? Pandemia sasoi horretan, dana eten zen, eta honepe etenaldi bat eukieban, eta hori pasauta gero, dantzari batzuk juntau ginen, herri desberdinetako dantzari batzuk, eta barrido erabaki gendun, Gerediagara jotzia laguntza eske, ez? Antolakuntzan laguntza eske, eta beraien profesionaltasunaren babespean, egun hau barrido izan daitela dantzarion topaleku, gure inguruan dantzak izan zuen injarra galtzen zijoanez, barrido gure keskak eta gure zerak elkarbanatu eta adostea edo prestatzea olako egun bat, bai gure dantzak izan zuten eta duten garrantzia nabarmentzeko, gure artean ezagutzeko, gure keskak tartekatzeko, eta pixkat holan heltzen gara Zornotzako dantzari eguneraino. Lehen merindadeko dantzari eguna zena, aro barri honetan erabaki gendun, dantzan eta taldeen egoera ikusita zabaldu egin behar genduela, lehen hau esan idatzi bako arau batzuk aldatzeko aroa zala, eta hortik gonbidatu gendun Zornotzako Udaberri taldea, gurekin parte hartzera, beraik nahi bazuten behintzat, egun honetan, bai dantzan, eta bai geroko sortzen den giro horretan, gurekin parte izatera. Eta gitxi gora bera hori izan da, egun honek izan duen bilakaera pixkat labur bilduz. Bueno, lehenengo eta behin, Udabarri dantzari taldekontzat benetan posgarria da Durangaldeko ezpata dantzari eguna gure herrian eukitea. Posgarria eta hunkigarria. Lehenengoz da gure herrian, Amorebieta Etxanon, eta gogotsu gauz egun hori ospatzeko. Gainera, eguna importantea da eta Durango aldeko ezpata dantzari taldeak az egitea, eta hor gure gazteak eta gure dantzariak eta txistulariak badabiz gogoz, prestatzen.
Lortu dugu gainera, bueno, guretzako egun hau, zuk esan duzu moduan, ez da bakarrik dantza saio bat egitea, da inguruko dantzak mantentzea, transmititzea, eta elkar ezagutzea, ez? Gure eskualdeko dantza taldeen arteko harremanak mantentzea edo hobetzea edo eta gazteak behor sartzea, ez? Hori da ikusten dugun garrantzia. Eta, bueno, eskerrak benetan parte hartuko daben beste dantzari talde guztiei eta elkarlanean eta hor gabiz be eurekaz batzuten saiotan herrian be erregelak eta eiteko. Eta hori polite da. Gainera aurten Udabarri dantzari taldea 60. Urtemuga ospatzen dabil, pasadan zapatuan hasi ginen plazan dantzan saio bategaz, eta esan gendun moduan gure helburua urtemuga honetan da dantzak erakutsi, baina gehiago kalean partekatu, herriagaz partekatu, ez? Herrian jaso dugun babes guztia 60 urte hauetan herrire bueltatu eta eurekaz ospatu, ez? Eta ze hobe, Durango aldeko espata dantzari egun bat Amorebieta Etxanon eukitea. Egun hori, Goiatzek eta aipatu duena, dantzaldia egongo da, baina gero jai giroa bai, Kitu kaleetatik. Eta hori be polite da, ez da bakarrik ikuskizuna, da gozatu dantzakaz. Eta gozatuz, uste dugu, erakarriko dugula dantzara jente gehiago. Gazteak gero eta gehiago datoz, helduak be bai, hainbeste maite dugun dantza, sustatzea, ez? Hori da egunaren helburua. Eta Durango aldean, importantea da. Orduan danok pozik gagoz eta horregaitik zendatonen zapatuen 25ean hori eskualde osoko dantzari eta txistulariekaz ospatuko dugu eguna eta zabaltzen dugu hemen herritar guztiei konbidapena eguna ospatzeko eta dantza prest urtetako eta ez gehiago. Eskerrik asko danori eta zapatuan ikusiko gara.